Espainiako Konstituzioko 4. xedapen iragankorra birformulatzea planteatu du gaurkoan Peio Otxandiano Eusko Legebiltzarreko EH Bilduko bozeramaileak. Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa eremu administratibo berdinean batu edo elkartzeko abagunea planteatzen du honek eta UPNek aukera hau ezabatzeko eskatu zuen atzo. Honen harira, Otxandianok Radio Euskadin eginiko elkarrizketan xedapena moldatu beharko litzatekeela dio Hego Euskal Herriko lurraldeen harremanak indartzeko. Izan ere, Nafarroako Foru Erkidegoa kanpoko proiektu batean txertatzea ez litzateke helburua izan behar, harreman instituzionalak ezartzea baizik, beti ere pareko baldintzekin. Euskalgintzaren Kontseiluak Errenteriako lan eskaintza publikoaren helegitean izandako rola argitzeko eskatu dio gaurkoan Comisiones Obrerasi, baita honen inguruan neurriak hartzeko ere. Izan ere, Argiak astelehen honetan plazaratutako ikerketak sindikatuko kide batek aferan izandako rola azalarazi du sabotaje euskarafobo gisa deskribaturiko ekintzetan. Zentzu honetan, Comisiones Obreras euskararen normalizazioaren aurkako bulkada antolatuan eta olatu erreakzionario orokorrean egotea bereziki larria dela adierazi du Idurrezki Isabel Kontseiluko idazkari nagusiak. Gazan eginiko gerra krimenen inguruan ikerketa ofiziala abiatzeko eskatu diote Espainiako fiskaltzari. Palestinarrentzako Justizia Nazioarteko Zentroak eta Global 185 koalizioko euskaldun abokatuek abiatu dute eskaera eta Gernika Palestina elkarteak eta giza eskubideen behatokiak babestu dute Palestinarekin konpromiso bat kanpainaren baitan. Gazako genozidioan eginiko delituen erantzule diren pertsonei zuzenduta dago erakundeok aurkezturiko salaketa. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 11ko albistegira. Errenteriako udalak deituriko lan eskaintza publikoko hizkuntza eskakizunen aurkako helegitea talde antolatu baten esku dagoela ezagutarazi du astearte honetan Argiak. Komunikabideak plazaratutako ikerketaren arabera, Unidas por la Libertad Lingüística plataformatik abiatu zuten prozesua. Talde hau Osakidetzaren baitan sortu zen eta helegitea aurkeztu duen kideak Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sistema publikoan du plaza finkoa. Argia hedabideak egindako ikerketak azalera atera ditu Errenteriako leparen aferaren nondik norakoak. Dirudienez, sabotaje antolatua izan da. Asteartean argitaratutako ikerketaren arabera, Maria Isabel Beirasek helegita aurkeztu zuen pertsonak plaza finkoa du Osakidetzan eta berak aitortu bezala inpugnatu badu ez da interesa duelako. Hala ere, hizkuntza eskakizunen aurkako helegitea aurkeztu zuen eta horren ondorioz pasaden astean azalerazi zen bezala Errenteriako udalak 25 plazako lepa bertan behera utzi zuen. Argiaren arabera, aferaren atzean Unidas por la Libertad Lingüística taldea dago, naiz eta hedabideak azpimarratu duen ez dela arduradun nagusia. Horrez gain, Euskara Danontzat elkarteak helegitak aurkezteko abokatuaren ordainketa egin zuela eta Comisiones Obreras sindikatuak kasuaren ezagutza zuela erakusten duten frogak ere eskuratu ditu. Ikerketak gainera Sabin Zubiri, Comisiones Obreraseko erreferente nagusi eta Euskara Danontzat elkarteko presidentearen inplikazioa ere aipatzen du. Hala ere, hedabideak azaldu duenez, Zubiriri honi buruz galdetzean ziurtatu du ez duela inongo parte hartzerik elkartean eta hori dena guztiz gezurra dela. Leparen aurkako helegitea jaso zela argitaratu zutenean, Lab sindikatuak oharra plazaratu zuen, salatuz Errenteriako lan eskaintza publikoan interesik ez duen langile bat egoeraz baliatu zela helegitea aurkezteko. Argiak egindako ikerketak orain adierazpena berretsi du. Izan ere, hedabideak eskuratutako WhatsAppeko mezuetan ikus daitekeenez taldean izena eman eta helegitea jarriko duen norbait bilatzen ari ziren eta azpimarratzen zuten ez zela beharrezkoa azterketara joatea ere. Kasuaren aurrean, Euskal Sozialistak Errenteriako udalaren erabakia kritikatu du, auzitegien ohartarazpen juridikoei eta epaiei jaramonik egin gabe hizkuntza eskakizunak ezartzea arduragabekeria izan dela salatuz. EAJak euskararekiko konpromisoa berretsi du adieraziz euskaraz normaltasunez hartatzeko gai ez den administrazioak ez lukela herritarrekiko duen betebeharra beteko. EH Bilduk gainera salatu du leparen afera euskararen kontrako praktika antidemokratiko eta pseudomafiosoa izan dela.
Euskalgintzaren Kontseiluak hitzordu berria iragarri du, Bilbon aurkeztu zuten pizkundeari jarraipena emateko asmoz. Datorren ekainaren 13an, Iruñeko kaleak betetzeko deialdia zabaldu dute. Euskalgintzaren Kontseiluak euskaltzaletasuna goraipatzeko hitzordu berria aurkeztu du. Ekainaren 13an, Iruñeko kaleak bete ditzaten deialdia egin du euskararen aldeko arnasa soziala ospotzeko eta hizkuntza politiketan beharrezkotzat jotzen den jauziari bultzada emateko helburuarekin. Joan den abenduaren 27an Bilbon egindako ekitaldian euskararen egungo larrialdi linguistikotik indarraldira igarotzeko bidean bizkunde berri baten premia azaleratu zuten. Bertan batuz aldatuz dinamika abian jarri zuten euskararen ezagutzaren hedapena eta erabilera normalerako baldintzak sortzeko asmoz. Iruñeko hitzorduan berriz euskararen eta euskaltzaleen bizi indarraren erakustaldi izatea da mobilizazioaren helburua. Horretarako arratsaldean abiatuko diren 3 zutabe antolatuko dituzte euskararen pizkunderako funtsezkotzat jotzen diren 3 oinarri aldarrikatzeko. Euskara Euskal Herri osoan ofiziala izatea, hizkuntza politiketan jauzi bat eragiteko asmoz erakundei, alderdiei eta eragile sozialei dei egitea, eta egunerokoan euskaltzale gisa jokatzaren garrantzia azpimarratzea. Azkenik, mobilizazioara deitzeko korrikako hainbat kilometro aurkeztu dituzte. Martxoaren 22an Ezkirotzen 653 kilometroa, martxoaren 25an Azkaien 1551 eta martxoaren 29an Bilbon 3456. Pasaden astean hasi zen Ziesen olatu berria. Alegia, Hego Euskal Herriko hedabideen audientzia neurtzeko kanpaina. Duela 3 bat aste berriz, hedabideei galdera osagarriak txertatzeko aukeren inguruko dokumentua iritsi zitzaien. Kontua da, egoera ekonomiko sendoagoa duten hedabideek galdera propioak txertatu ahal izango dituztela. Egoera ahulagoan daudenek aldiz, ezin dute tresna bera erabili euren audientziaren ezaugarriak sakonago aztertzeko edo euren posizionamendua modu estrategikoan lantzeko. Horrek, inkestaren emaitzetan desoreka bat sortzen du. Ikus ezagun 11an eginiko analisia. Euskal Herrian hedabideen audientzia neurtzeko tresnarik erabiliena Ziesen inkesta da. Inkesta horren emaitzak ez dira soilik audientzia jakiteko erabiltzen. Askotan publizitatean, prestigioan eta baita dirulaguntzen banaketan ere eragina dute. Ziesek urtean 2 olatu edo 2 kanpaina egiten ditu, martxoan eta urrian. Guztira 8.600 inkesta inguru egiten dira urtean Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Inkestak telefono bidez egiten dituzte ordenagailuz lagundutako elkarrizketekin eta hedabide mota guztiak hartzen dituzte. Prentsa, telebista, irratia, internet edota hedabide digitalak. Bada, audientzia neurtzeko erabiltzen den teknika nagusia da atzo ikusi edo entzundako gogoratzea. Hau da, jendeari galdetzen zaio aurreko egunean zein hedabide kontsumitu zuen. Fidagarritasunari dagokionez inkestaren konfiantza maila 95%koa omen da, errore tartea berriz 2 edo baxuagoa. Hedabide txikien kasuan ordea laginaren tamaina bere izan daiteke mugatzaile nagusia. Izan ere Ziesek urtean 8.600 inkesta egiten ditu, baina hedabide jakin baten audientzia kalkulatzeko inkestan agertzen diren pertsona kopura askoz txikiagoa izan daiteke, eta horrek emaitzetan gorabehera handiagoak sortzea eragin dezake. Baina Ziesek badu aukera gehigarri bat, galdera esklusiba kontratatzea diru kopuru baten truke. Galdera osagarriak txertatu daitezke lurraldeka edo eremu zabalagoan, 450 eurotatik hasi eta 1250 eurotaraino. Hedabide bate galderaren bat egiteko ordaindu ezkero inkestan sartzen da eta bere audientziari buruzko informazio espezifikoa lortu dezake. Galdera horietako bakoitzak eragin zuzena du emaitzetan. Zies kanpainan galderak nola egiten dira, nola aurkezten dian eta zeni zuzentzen zaizkion eragin zuzena daukate emaitzetan. Horregatik galderak diru baten truke txertatzeko aukera matea hedabide ezberdinei, nik uste dut emaitzetan eragina badula eta baliabide ekonomiko hobeak dituzten hedabideak beste behin ere irabazleateako diala. Sistema horrek eztabaida bat irekitzen du sektorean. Zergatik, aukera hori baliatzeko gaitasuna baliabide ekonomikoen araberakoa delako. Egoera ekonomiko sendoagoa duten hedabideek galdera propioak txertatu ditzakete. Egoera ahulagoan daudenek aldiz ezin dute tresna bera erabili euren audientziaren ezaugarriak sakonago aztertzeko edo posizionamendua modu estrategikoan lantzeko. Horrek inkestaren emaitzetan desoreka sortzen du.
Horrez gain benetako eragina ondoren dator, izan ere administrazio publikoek eta diru laguntza deialdi askok inkesta horretako emaitzak erabiltzen dituzte referentzia gisa. Kontuan izan behar dugu diru laguntza askotarako CIESeko emaitzak hartzen dituztela oinarri. Orduan, haratago dijoa kanpaina honen eragina. Horregatik hainbat hedabidek planteatzen dute audientzia neurtzeko sistema batek baldintza berdinak bermatu beharko lituzkela hedabide guztientzat. Ez gaur egungo sisteman bezala baliabide ekonomiko gehiago dutenek tresna gehiago izan ditzaketela posizionamendu hobea izateko. Joan den ostegunean, Bilboko udalak Bilboko Eztabaida Liga ekimena abiatu zuen EHUko Eztabaida elkartearekin elkarlanean. Ekimen honen helburua gazteen ahozko komunikazioan indartzea eta euskarazko erabilera bultzatzea da. Txapelketa honen garailea Botikazar Institutua izan da. Bilboko udalak Euskal Herriko Unibertsitateko Eztabaida elkartekin lankidetzan Bilboko Eztabaida Liga antolatu du gazteen euskarazko ahozko adierazpena garatzeko eta hizkuntzaren erabilera praktikoa indartzeko beharrari erantzuten duen ekimen batean. Lehiaketa ostegun goizean hasi da La Perrera eraikinean eta 10 gazte talderen artean teknologiak gero eta gehiago polarizatzen duen gizartea izan da eztabaidagai. Guk benetan beharrezkoa ikusten dugu eta funtseskoa, dela denbora antzeman genuen gure gazteen adierazkortasuna eta euskaraz aritzeko askatasuna eta segurtasuna landu behar genuela, Eta, udalak argi dauka gure aroa plan estrategikoa dela eta hor lerro nagusi bat sartu edo diseinatu genuen non gazteek rol zentrala daukate eta, horien artean, egitasmo horien artean gaurko eztabaida liga antolatu genuen. Bilboko Eztabaida Ligaren helburu nagusietako bat da ikasleen pentsamendu kritikoa indartzea, baita euskaraz eztabaidatzeko eta komunikatzeko duten gaitasunak garatzea ere. Azkenean gu Euskal Herriko Eztabaida elkartetikan gatoz, eta hau izan da lehenengo urtia Bilboko Eztabaida Liga sortzen dugula eta aurrera eramaten dugula. Hau izan da baita ere Bilboko udalaren edo udalatxearen kolaborazioa edo elkarlanaren edo lanari esker. Eta hoize baina lehenengo urtia da, eta behaiekin elkarlanian institutu desberdinekin edo euskara desberdinekin kontaktuan jarri gea, eta horrela proiektu hau bideratu egin dugu. Bilboko Eztabaida Ligako lehen edizioko irabazlea Botikazar Institutua izan da eta 2. postua Unamunok eskuratu du, kategoria eta banakako hainbat aitortzarekin batera. Lehenengo orduak izan dira nahiko tranquil, baina gero semifinalak eta finalean egon gara super urduri eta hori, baina azkenean ondo atera da. Semifinalean geunden pentsatzen finalera helduko gara eta bertan oso urduri jarri gara eta... Gainera egin ditugu finala ja ez, baina egin ditugu gaurko eztabaida guztiak kontrako posizioan eta justo finalean eduki dugu alde. Orduan izan da superberria eta nerviosismo puro, baina Energia eta erregai fosilak zehazki oso presente daude gure egunerokotasunean eta azkenaldian geopolitika eta intzidentziak baita medioetan ere. Larrialdi klimatikoaren kontestuan bizigaren heinean, erregai fosil hauek alde batera utzi eta berriztagarrien aldeko apustuaren beharrezkotasun horri buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gurekin hitz egitera Gorka Laurnaga, Stop Fosilak elkarteko bozeramailea. Eguerdion Gorka, mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Eguerdion eta mila esker zuei tarte honengatik. Hasteko, zuen elkartea berria da, urte honen hasieran aurkeztu zenuten. Zerk eraman zintuzten Stop Fosilak eratzera edo zein kontestutan hartzen duzu erabaki hau? Testu ingurua da batez ere energia berriztagarrien edapenaren ariran ikuste dut, sortzen nahi den eztabaida soziala edo kezka soziala, ulergarria dena. Nolabait orain urte gutxitan egin beharra dugu azpiegitura berriztagarrien, eoliko eta fotovoltaikoaren edapen laster bat, eta horrek sortu du kezka handi bat, ez? Ordengo hasi ginen pixket rebobinatzen kontua eta saiatzen ikusten non gauden, ezta? Diagnostiko bat egiten ulertzeko zergatik iduritzen zaizkigun beharrezkoak direla energia berriztagarriak, bertzaldetik urtetan mugimendu ekologistak
aldarrikatutako azpiegitura askatzaileak direnak, ezta? Orduen, bizket horri bueltak azkenean ailegatzen zara ondorio batera dela badagola elefante handi bat Euskal Herrian, eta direla erregai fosilak, ez? Guk erran dugu dela gure gelako elefantea, eta da petroleozko elefante handi bat, bai? Petrolioa eta gasa. Orduan, stop fosilak sortzen da batez ere saiatzeko identifikatzen ongi arazo hori, eta beraz, hola ulertzen da hobe baitere energia berriztagarrien beharroi, ez? Badugu arazo handi bat gure energia ereduarekin, ez duguna konpondu hainbat urtetan Euskal Herrien, egon die proiektu desberdinak, baina ez dugu inoiz konpondu eta bada garaia horri erantzun bat emateko, ez? Eta hoi hasten da nolabait ere identifikatzen ongi arazoa. Eta gu arazoa, erran dugu hiru gako nagusitan ulertzen aldela, ez? Batetik larrialdi klimatikoa, erregai fosilak horren sortzaile nagusietakoa direna, eta energia berriztagarriak beharrezko dire horri emateko, bai? Metafora bat erabiltzeako, etxea sutan dago, segitzen dugu gasolina botatzen, eta beraz behar ditugu zu itzalgailuak, estintoreak piztu. Hoia bizket gure egoera, bai? Erraten dugunean, elefante handi bat dugula, da gure energiaren 80% Euskal Herrian erregai fosilak direlako, hau da, petrolioa eta gasa batez ere, ezta? Eta hortaz guk erran dugu petroherria garela, Euskal Herria egitan petroherria dela, ez? Batzutan egiten dugu segurazki ere gure irudi bat, naturzaleago, ez? Baserriak, landa eremua, ardiak eta holako iruditegi bat sortzen dugu gure buruaz, eta hoi hala da, baina Euskal Herria hoi baino aixe gehiago ere bada. Euskal Herria ere da Muskizeko antortxa edo tximinia, 2 milioi auto, ez, baditugunak, Espainiar estatuko petrolio birfindegi handiena, bir gasifikatzaile bat, Baia de Bizkaian, oleoduktoak, gasolindegiak 100, bortza aireportu, ez, orduan, guk badugu hor erantzukizun fosil handi bat, eta kezka horretatik sortzen da stop fosilak, ez? Nazioarteko aldarri handi bat da, erregai fosilak lurrazpian gelditu behar direla, keep it in ground, erraten dute ez, lurrazpian mantendu, hori da gure funtsezko egitekoa mende untan, guk erran dugu erregai fosilak direla bizitzaren mehatxu handiena, 21. mendean, bi arrazoigatik, bizitzarekiko, hau da, ekosistemekiko eta bizitzarekiko, gizakiekiko eta gizartiekiko, ez? Aldaketa klimatikoarengatik edo azpiegitura fosilen inpaktu zuzenengatik. Eta beraz horri erantzun bat eman behar diogu. Hortaz aurkeztu genuen, hain zuzen ere stop fosilak urtarrilaren 28an, zelako klima ekintzaren nazioarteko eguna edo isurien kontrako nazioarteko eguna, hau da, deskarbonizazioaren nazioarteko eguna, ez? Eta hori apropos egin genuen gure ustez, jada ez gaudelako klima larrialdiaren analisiaren momentuan, hoi egin dugu azken urteetan, kontsensu zientifiko handi bat bada, orai ego globalak eta nazioarteak eskatzen diguna, batez ere ipar globaleko herrialdei da, gure isuriak ahalik eta lasterren jaistea. Beraz, ekintza klimatikoaren momentuan gaude, behar dugu gure energiaren eraldaketa handi bat egin, bai, gure gizartea elektrifikatu, eta azpiegitura berriztagarrietan oinarrituko den gizarte bat sortu, gizarte berdeago bat, eta aldi berean gure energia kontsumoak gutxitu. Pixket testu inguru horri erantzuteko, nolabait ere, gure realitate fosil hori identifikatzeko sortzen da stop fosilak. Alor energetikoari buruz hitz egiten egon gara, baina ekonomiari dagokionez ere Euskal Herrian erregai fosil edo berriztagarriak ez direnen indarra edo eragina esanguratsua da. Hor daukagu adibidez, denok ezagutzen dugun Petronor. Bai, hala da. Adibidez, EAen hidrokarburoak dire importazio elementu nagusia. Bilboko portuan sartzen den importazioko gai nagusia, hain zuzen ere dire hidrokarburoak, ez? Hidrokarburo likidoak, hau da, petrolio gordina erraten dena, eta gas natural likidoak. Gero, hain zuzen ere, Petronorren birfintzen dena, eta baita Baia de Bizkaia gasen bir gasifikatzen da. Errate baterako, ez? Eta lehen erran bezala horiek dire, adibidez Espainiar estatuarekin konparatuko bagenu, bir gasifikatzaile hori Baia Bizkaia gas da 7etako bat, ez daude hainbertze bai, eta hemen dagoietako bat, eta Petronor Muskizen birfindegia
da estatuko haundienetako bat, espada haundiena, bai. Eta horiek gainera daude hor populazioaren erdian nolabait ere sartutakoak, bai. Beraz, energia sorkuntzai dagokionez nolabait ere gure ekonomia nahiko fosila da, zeren gero gainera, Petronorrek eta ere sortzen ditu nolabait ere lanpostuak, sortzen ditu zerga batzuk, zerga horien bitartez ere ordaintzen dira bertze behar sozial batzuk, bertze zerbitzu eta azpiegitura sozial batzuk, beraz badugu nolabait ere trampa fosil bat edo lotuak gaude azpiegitura fosil horretara, baina aipatzen zenuena arlo gehiagotan baitere ez gure ekonomiaren zati handi bat historikoki egonda arron autogintzara bideratua, Mercedes edo Nafarroko Volkswagen dire horren adibide, Volkswagenen egin dire momentu batean autoak 55 segundoka, bai? 55 segunduro ateratzen zen autoa, beraz arron ekonomia intentsoa eta fosila. Eta, eraikuntzan ere aipatzen alko genuke ez, erregai fosilen garrantzia, Bizkaiaren kasuan nola ez Supersur horrekin lotutako tunelak edo Lamiakoko subfluviala nola baitere, horiek dire, adibideak zenbat milaka parkin badiren Euskal Herrian, eta horren atzean dagoen ere bai, eraikuntza guzia, Leitzarango autobidea, Belateko tunela, badago azpiegitura oso bat, eraikuntza fosilari lotutakoa, baita ere aipatzen alko genuen ekonomia zerran dugunez lehendabiziko sektorea arron lotua dago baitere mundu fosilera, erregai fosiletara, ez bakarrik garraioarengatik, ez bakarrik Kanadatik ekartzen ditugulako gure lekaletako batzuk, baizik eta gure fertilizanteetako haunditz edo gehienak gasaren bitartez sortzen direlako, bai? Fertilizante kimiko horiek gasaren bitartez sortzen dire, gero makinaria guziare mugitzen da fosilekin, eta beraz, lehendabiziko sektorea ere nolabait ere arron oinarritua dago erregai fosilen erabilera masibo batean, ez? Eta gero zerbitzuen arloan, baitere egunero erabiltzen ditugu erregai fosilak. Orduan, ongi erraten zenuen bezala, uste dute erregai fosilen drama da gure bizitzan erabat sartuak eta interkonektatok txirikordatuak daudela, ez? Egunero erabiltzen ditugu eta erabiltzet ikustea arron gauza komplikatua da. Hortaz behar duguna da, guk erran duguna zubi elektriko bat, behar duguna da nolabait ere hortik atera eta horretarako energia berriztagarriak nahiko lagungarriak dire, ez bakarrik badituzen onurengatik klima aldaketari begira, baizik eta bertzen artean adibidez airearen kalitatea hobetzea ahalbidetzen aldute, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta mundu mailan. Geopolitika ere aipatu dugu eta gure dependentzia kanpotik ekartzen dugun energia horrekiko. Azken astean oso pendiente egon gara Ekialde Hurbilean piztu den gerra eta horren ondorioz petroleoaren eta gasolinaren prezioa zenbat igo den horren inguruan. Zer egin dezakegu geopolitikaren eragina horren handia izan ez adin, aipatu dugu ere hemen frakinga bezalako saiakerak egin direnean horrek ere aurkako mugimenduak izan dituela. Beraz, nola planteatu eragin hori gutxitzea? Horrain zuzen ere irtenbidea edo proposamen hoberena energia berriztagarriak dira. Hortaz guk aldarrikatzen ditugu, buru jabetza bat albidetzen dizulako energia arloan eta gainera zure zaurgarritasuna jeistea posible egiten du. Euskal Herrian ez bakarrik, baizik eta munduko bertzea inbertze tokitan, ez? Eta guk ulertu behar duguna da, mundu mailan gertatzen ari dela aldaketa geopolitiko bat, Txina eta Estatu Batuen arteko nolabait ere hegemonia aldaketa hori, eta horrek baduela bere korrelazioa arlo energetiko. Izatez nolabait ere aldaketa teknologiko energetikoa da nolabait ere eraldaketa geopolitiko horren arrazoi handietako bat, bai? Eta orduen badago pugna bat, badago lehia bat petroestatuen eta elektroestatuen artean. Txinak eta Asiako zenbait herrialdek egin dute apostu garbia elektrizitatearen eta elektrifikazioaren alde, bere apostua garbia da nolabait ere mamu fosil hori berpiztea, lurretik ateratzea, hor badirako interes izugarriak, bai, erraten dute lurra azpian badela munduko barne produktu gordinaren aina aberastasun, hor azpian, hor kapitalismo fosil basatiak bere interes guziak jarriko ditu mai gainean, eta ez dutziko goxoki hori galtzen, eta orden haiek egin dute bere apostua hor, ezta? Eta beraz,
bai barne mailan Estatu Batuak ikatza eta berriz berpiztea, eta kanpo mailan nolabait ere ziurtatzea bere hornikuntza edo kanporatzea bertze hornitzaile batzuk, ez desestabilizatzea bai Venezuela, Iran eta beraz egin dute beren apostua. Eta guk hor aipatzen duguna da, badagoela diferentzia handi bat bi azpiegitura edo bi energia vektore horien artean, ezta. Energia erregai fosilak daude zentralizatuak herrialde, enpresa eta toki gutxi batzuetan, eta energia berriztagarriak aldiz, badute potentzialitatea egoteko mundu guztian banatua. Munduko populazioaren 80% importatu behar ditu erregai fosilak kanpotik. Eta aldiz, kontrakoa munduko populazioaren 80-90%-entzat energia berriztagarriak patzea beren herrialdean eta horrekin beren autonomia energetikoa sortzea posible da. Horregatik, segurazki ere, Trumpek eta ultraeskuinak baditu hain fokuan jarria energia berriztagarriak, nolabait ere bere negozioa hausten dutelako eta ezin duelako kontrolatu, ezin duzu imperialismo fosil hori egin, bai? Beraz, hain zuzen ere, galdetzen zuenaren arira, gure buru jabetza energetikoa eta beraz segurtasun energetikoa eta ardura energetikoa lortzeko modu hoberena da gure lurraldean bertan energia berriztagarriak, batez ere eolikoa eta fotovoltaikoa jartzea. Eta nola egikaritu beharko genuke energia berriztagarrien implantazio hori Euskal Herrian? Zein lan hildo edo ze hildoen arabera? Guk transizio justu eta azkarraren lelo aldarrikatu dugu, bai? Espada justua, ez da azkarra, espada azkarra, ez da justua, bai? Batzuk erran digute haizu, baina azkarra eta justua ezin da aldi berean izan, eta guk erran dugu, ez kontrakoa. Espada transizio azkar bat, energia berriztagarrietara, erran nahi du muskizten segituko dutela benzenoa duen aire kutsatua arnasten, eta zer erranik ez, ego globaleko herrialdetan. Eta gainera, klima aldaketaren inpaktu handienak ego globalean dire, bai? Hain zuzen ere hor, Afrikako adarrean azkeneko urtetan izan dute historiako idorte handiena, eta horrek sortu ditu, adiez, duela gutxi irakurri nuen, 13 milioi abel buru hil dire, ez? Pentsatzen dut behiak, ahuntzak eta bertzelako animareak, bai? 13 milioi, era desastre, bai? Orden inpaktu handienak hor daude, beraz, transizioa justua izan dadin, izan behar du azkarra. Etxea suta nahi baldin bazaizu, lehentasuna da zuhoi itzaltzea, bai? Eta guk segitzen dugu gasolina botatzen. 3 urte terdi ditugu gure emisioa jaisteko. Beraz, alde batetik, transizioa nola egin behar da? Laster, ahalik eta lasterren, eta bertzetik ahalik eta modu justuena. Jendeak ez badu sentitzen azpiegitura berriztagarri horiek beraien nolabait ere parte hartzearekin edo niritziarekin egiten direla, segurazki ere kontrakotasuna sortuko du. Eta horrek gainera motelduko du transizioa. Orduan gure ustez fokoa jarri behar da honditz energia berriztagarrien edapena izatea ahalik eta publikoena eta komunitarioa ere bai, hau da, herritarrek ere bai parte hartzea ahal duten neurria, baina zailagoa izaten da, gauza garestiak direlako batzutan, ez, batez ere eskala handikoak. Beraz, hor nik uste dut aldarri eskatu bartzaiena da gure instituzioei nolabait ere apostu bat egitea publikoaren aldekoa, bai? Onargarritasun sozial gehiago izanen duelako eta funtsezkoa delako gainera olako behar hain azpiegitura garrantzitsuak, ospitaleak, eskolak eta energia, egotea kontrol eta esku publikoetan, beraz, hori da aldarrikatu behar duguna, justoa eta azkarra. Eta gero guk aipatuko genuke baitere nahikoa energia sortu behar dela, bai? Nahikoa energia zer erran nahi du? Gaur egun kontsumitzen duguna baino gutxiago, jaitsi behar dugu gure xauketa energetikoa, eta bertzetik sortu behar da nahikoa pertsona guziendako oinarrizkoa ziurtatu ahal izateko. Baikorrak izango gara orduan, mezu horri eutxiko diogu, gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Gorka Laurnaga, mila esker, Amaikarekin hitz egiteko tartea hartzeagatik. Mila esker zuei. Ona arte iritsi da asteazken honetako albistegia. Basabe taldearen Suga Gorria bestearekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Amaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.